Eta hezkuntzari begira jarraituko dugu, gabeziak gabezi, bakarren batzuk aipatu dira, baino entzun duzue badaudela praktika batzuk aintzat hartu eta baliogarri izan daitezkeenak. Praktika horietako batzuk ikusiko ditugu jarraian. Hasieran esan dugu, diskurtsoetatik eta ekintzetara ere pasako ginela eta praktika horiek identifikatzea, praktika horiek partekatzea da ondoren, hemen zuen aurrean montatzen ari den mailaren zerregin nagusia. Zailtasuna gora bera, hizkuntza gutxitu bat barne hartzen duten hezkuntza eleaniztunek funtzionatu egiten dute eta zenbait tokitan ondo funtzionatzen ari direla ere esan liteke. Posible da, egiten ari denetik ikasbide bat jasotzea, partekatzea, posible da komunean dugunetik abiatuta praktika horietakoak partekatuz eredu berri bat sortzea, hori da ondoko mailari jarri diogun zerregina. Hemen guztia zuen aurrean egiten ari gara, foroetan hala egiten dira gauzak. Beste kontu bat, kongresua balitz, baina esan bezala modu irekian planteatzen ari gara, ikusten duzuen mugitzen ari gara hezkuntza testuinguruan jarraituta ere bestelako pausuak egiteko. Eta praktika honen mai hori, hain justu ere, Ane Ortegak zuzenduko du jarraian, 5 eta 10 bitarte horretan amaitzea espero dugu, eta berehala ekingo diogu, Ane, zure esku uzten dut, berehala etorriko zaizkitzu hizlariak azken ikutuak egindakoan, zure esku uzten dut, ez bakarrik mailaren testuingurua, baita gonbidatuak aurkeztea. Mila esker, ondo entzuten da, bai. Igual hasiko naz sarrera egiten. Bai, eta bueno, entzun dugu ez da, bai gainean jarri behar ziren gauza batzuk entzun. Eta guk badakigu eta evidentzia guztiak eta ikerketak esaten dute, posiblea dela, bai, sistema eleanitzak, eleaniztasunak izatea, hizkuntza gutxitua barne, eta nola hobeto, baina, olako esperientzia batzuk entzungo ditugu, ezagutuko ditugu, eta horretarako 2-3 aditu ditugu gure artean. Urrengo pausoa, esperientzia hauek entzun ondoren, saiatuko gara identifikatzen, antzematen, zeintzuk diren, arrakastatsuak egiten dituzten faktoreek, ez da, faktoreak. Hau da, zer dan, beharrezkoa, olako esperientzia positiboak izateko. Eta baliteke, ez dakit ambiziosoak bagara, igual esportagarria den zerbait, edo, oinarri batzuk igual identifikatu ditugu. Horretarako gurekin daukagu Finlandiako esperientzia bat, eta Sif Björklund etorri datorkigu. Suediaren murgilketa linguistiko irakaslea da, murgilketarako eta eleaniztasunerako zentroan Finlandiako Vasa Unibertsitatean. 80ko hamarkadaren amaieran, Finlandian, Suediaren murgilketarako lehenengo 2 esperientziak ebaluatu zituen, ikerketa talde aintzinariko kidea izan zan, eta 80ko hamarkadaz geroztik, murgilketarako irakasleak trebatzeko eta profesionalak prestatzeko ekintzetan parte hartu du. 25 urtez, baino gehiagoz, bigarren hizkuntzaz eta hizkuntza anitzez jabetzearekin lotutako arloak jardun du, bai eta murgilketa bidezko irakaskuntzaren arloan ere, batez ere edukien eta hizkuntzaren irakaskuntzak arrakastaz integratzea ardatz hartuta. Eta gaur egun, murgilketako ikasleen artean identitatea iraikitzeko dinamikei buruz eta hizkuntza anitzez jabetzeari buruz jardun ikertzen. Publikazio ugari ditu, bai komunikabide nazionaletan, bai nazioartekoetan, eta Journal of Immersion and Content-Based Language Education aldizkariren koeditore fundatzailea da. Hori da, gure Sif
Orklun, eta ingelesez hitz egingo dau. Jarraian, Jordi Zuhil Zubira izango dugu, hemen daukagu. Filologia katalaneko doktorea da, eta Lleidako Unibertsitateko Okzitaniera hizkuntza eta soziolinguistikako eta dialektologia erromanikoko irakaslea titularra da. Haren irakasle eta ikerketa jardueraren ardatzak Okzitanieraren soziolinguistika batik bat Arango Okzitanierak Arango hezkuntza sistema eleanitzean duen tratamentua, eta Pirinioetako Okzitanieraren eta katalanaren dialektologia dira. Aranarekin lotutako ikerketa ekitasmo ugaritan parte hartu du, ikerketa horietako batzuk ikerlaren nagusia gisa zuzendu ditu, hala nola Arango Okzitanieraren lanketa eta zabalkunde soziala zeinararen bidez Lleidako Unibertsitatean aranera irakasten hasi baitziren, eta Maria Teresa Turellen El Plurilingüismo en España liburuko La Comunidad Lingüística del Valle de Arán kapituluaren egilea da. Kapitulu horretan aintzat hartzen dira Arango nortasun faktorean batik bat hizkuntzaren ikuspegitik, bai eta Arango hizkuntza eta kultura nortasuna mantentzen aldeko kontrako faktoreak ere. Jordik gaztelaniaz hitz egingo digu, eta finalean Itziar Elorza daukagu eta Euskal Herriko esperientziak kontatuko dizkigu. Itziar Elorza aditua da, hizkuntza gutxitu bat hitz egiten den testuinguru elebidun eta eleanitzetako hizkuntza irakaskuntzan, eta irakaslea da Euskal Herriko Unibertsitateko Hezkuntza, Filosofia eta Antropologia Fakultateko Hizkuntzaren eta Literaturaren didaktika sailean. Batik bak, ikastolen elkarteak egin du bere ibilbide profesionala, eta elkarte horretako hizkuntza egitasmoaren buru gisa eleanitz egitasmoa, hots euskararako, gaztelanirako, ingeleserako eta frantzeskerako kurrikulum egitasmo integratua, diseinatzeko, ertzartzeko eta ebaluatzeko koordinaketa lanak egin ditu. Euskara, gaztelania, ingelesa eta frantsesa haur hezkuntzan, lehen hezkuntzan eta derrigorrezko bigarren hezkuntzan irakasteko 30 liburu baino gehiagoren koordinatzailea eta egilekidea izan da. Liburu horiek bertako eta nazioarteko sari ugari irabazi dituzte kalitateagaitik eta berrikuntzagaitik. Eta, egia esan gehiago daukate kontatzeko, baina nik uste importanteagoa dela eure kontatzea, eta, Sif, nahi baduzu hasi. Thank you for a kind invitation, and thank you for your kind words. And I didn't recognize myself. I think, oh my, already 30 years in immersion. It's my first time in the Basque Country, and I really enjoy this day. I certainly have to come back and enjoy also your multilingualism. I've tried to not use the translation when you're talking Basque, but still I'm not managing at all. So excuse me for using English, but I think it's better that I use English than using Swedish or Finnish. In my presentation, I will just give you a brief overview of the language situation in Finland. And then I go into our Swedish immersion programs. We have already heard a lot about immersion programs, and I'll give you my version of what we have in Finland today, and end up with some of the multilingual dimensions that we have in our program. I hope to do that in 15 minutes, but please, Anna, tell me if I'm going too fast or too slow. So, for the language situation in Finland, we have a country where most people are Finnish speakers, about 88.7% now being Finnish speakers. We can't register 2 languages as our mother tongues, so we have a lot of monolingual Finnish speakers in our censuses. But this is the official data that we have.
If we look at Swedish language, which is my own interest, we'll see that the Swedish language has now 5.3% speakers in Finland. And you see there's a decline. And now we are at the point where Swedish speakers are, as a group, they are not as big as the group of other languages in Finland. And now we have other languages represented among 6.0 in the population. So it's been a country where we have a lot of Finnish speakers. We have Swedish language has been there. Also Sami languages is one of the languages that have been in Finland for ages. And also we have a lot of new other languages coming on. And in this diagram, you can see that we have really had during the last years a lot of many newcomers to Finland. The green color now showing the foreign language speakers coming into Finland. So where we have had a population where Finnish, Swedish, and Sami has been the main languages, but now there's a population with growing population with foreign languages in our country. And I think this is a challenge that we will have in the years to come, how we will deal with these newcomers in a way that they also will be multilingual and that we will also get some a use of their languages. But for the present situation, we go back to look at what we have done with the Swedish language in Finland. Because Swedish, I think we could call it a minoritist language, because in Finland, both Finnish and Swedish are national languages. They have equal status under the constitution. But in reality, Swedish is a minority language because we have just about this 5% being Swedish speakers. And you can imagine that there has been a lot of debates about how we should use, and should we use Swedish at all in Finland. So there has been very frequent and debates about the need to know and study Swedish in Finland. But since it's the other national language, all students in our schools have to have some studying of Swedish in Finnish schools. And this is in a situation where English is growing and is a very popular language among our children and students. It has a very high status in Finland. English is studied by all students also, and it's also the first foreign language coming in earlier on than Swedish in most Finnish schools. And it is strongly present in media and in working life, and also English words and expressions are used frequently in everyday talk. So how can we promote Swedish in this situation where we have a diminishing amount of Swedish speakers, where you don't hear Swedish at all in some parts of Finland, and where you have a growing interest in English? One way to deal with this is the early total Swedish immersion in Finland, where we have students who enroll predominantly from monolingual Finnish-speaking homes. We have a clear establishment of one main second language, that is the Swedish language. But we also include 1 to 3 additional languages as well. And in our context, we have noticed that this is very important, that if you give prospects of being multilingual instead of being bilingual, it's growing the interest among parents to take part in the program. Because Swedish immersion program, this is a program that is optional, that you can choose, so it's not mandatory. We deliberately want a clear establishment of the main immersion language in very early age,
and also with a clear and a strong amount of instruction in the Swedish language. The first language, the Finnish, is introduced in preschool or in the first school year, about 10% of the instruction time. And we use that time to promote students' oral first language mother tongue skills and also strengthening their cultural and linguistic identity. Whereas the initial literature is formally taught to students' second language, that is in Swedish. And we introduce additional languages. It depends on the context, but in some contexts we introduce it already in the first school year. In some other programs, it is delayed until the third grade. But as a whole, they are introduced earlier than in traditional language programs, and they are also taught with more mixed approaches, more experimental teaching strategies, not isolating languages per se, but having them integrated in the daily school day. This is a very short graph of how the languages are allocated in our Swedish immersion program. You see, we start in preschool and with children aged 3 to 6 with Swedish immersion whole time. That means that the teacher uses Swedish all the time with the children. The children can use their first language, and they will also use it, but they also, by and by, will be encouraged to use more and more Swedish. From grade 1, we also introduce a third language that is most often English, because that is the parents would like to have. And in grades 3 to 4, we have the an optional fourth language, German or French. And from grade 7 on, you can also have a fifth language if you want to, but that is optional. But when you leave in grade 6, that is at the age of 12, most of our immersion students, they have 4 languages in their program. They have their first language, Finnish. They have their main immersion language, that is Swedish, and they also have 2 foreign languages. One of them most often English, and the other one then German, French, Spanish, or sometimes also Chinese. Those of you who have been following multilingual education know now that there's a big discussion about how to use the languages in the classroom. What should be the teacher's strategies to use languages? Should it be just one language, or should it be bilingual use, or should it be even multilingual use? And in our immersion program, we have immersion languages separated. So we have one teacher, one language. We have a teacher-centered approach, but we also have one subject, one language. But on the other hand, the language of immersions are integrated because we are teaching in thematic units, where the instruction integrates both different subjects and different language of instruction. So we try to use all our languages in the immersion program as languages of instruction when you have other subject teaching, such as mathematics, geography, and so on. And you have the same similar thematic units across languages. And the students will also meet the languages daily, because during the school they use at least 2, mostly multiple languages during their lessons. And we have tried to build a program where you have a holistic approach, where all teachers should be aware of that the students are not only using just one language, the Swedish, but also other languages. So they should be aware of the whole language repertoire of the students, having a more broad view on what the linguistic competence of their students are, not focusing just on one language that they are teaching themselves.
just briefly, some results. I'm not that fond of quantity of results, but you have to show them for people who are not that convinced about immersion education. This is results from the national assessment from our national matriculation examination. At the age of 18 in Finland, we have this national examination where you nationwide are assessed for your subjects. And we have here results gathered from students from the city of Vaasa from year 2000 to 2010. And if you look at the MIB, that is the general score in Finland, and I will not have time to go into details, but you see that those at the LEM, they are the best results. And for our immersion students, they score better in English, in Finnish, in German, and in Swedish than in average in the Finnish context. And also score better in math and sciences. So there are an overall picture of getting better results for our immersion students than the average Finnish students in the matriculation examination. And we have lately been very interested in looking at what is it that make this kind of multilingualism orientation in our students, and we have tried to look at what constitutes their multilingualism. Something that is very rare in the Finnish context is that our immersion students, most of them, over 90% says that they know all the languages they study at school and they perceive themselves as multilingual. That is very rare in the Finnish context. If you ask students about their language competence, you usually get the answer that, well, I know Finnish and I speak a little bit English and I speak a little bit Swedish, but multilingual, no. But for our immersion students, they say that they perceive themselves as being multilingual. And now we are trying to look at the different dimensions in their multilingualism. And a particular interest is the relation between Swedish and English, because we noticed that in our results, English is also taking a very, very prominent role, even if it's not the main immersion language. And I think that is something that we, for future, have to pay very careful attention to, if what you are using and how you contextualize your languages. In our context, it seems that we have to promote Swedish very, very strongly to get it as a living language. We have it now among the languages that are used by our immersion students, but we also see that English we have to be very careful with the English, because otherwise it will dominate the multilingual repertoire. And we still have to promote the other languages, German, French, that are not in the dominant language constellations of our immersion students. I'll stop there. Thank you very much. Oh, did I get too long? Arratsaldeon, gracias por la invitación, por invitarme a este fórum. Gracias a Ane Ortega por su coordinación y sus indicaciones, y a todos vosotros por escuchar. Yo quería hablar sobre una experiencia muy limitada territorialmente, que es la del tratamiento de las lenguas en el Valle de Arán. Muchos de los que estáis aquí sabréis cuál es el contexto territorial. Es una comunidad pequeña de habla occitana que está en el centro en el Pirineo Central. Como occitana que es una comunidad que está en la vertiente norte de los Pirineos, pero políticamente está vinculada al sur, es parte del Estado español y de la
Comunidad Autónoma de Cataluña. Por lo tanto, es digamos, una comarca más de Cataluña, pero con un estatus político un poco especial, con algunas competencias cedidas, por ejemplo, la que hace referencia al tratamiento de la lengua en el sistema educativo y la política lingüística referente a la lengua autóctona y cultura, gestión de turismo, medio ambiente, etc. Aquí hay un documento con mucho texto que no voy a leer. Lo he traído también y lo he pasado al inglés para que si alguien lo quiere se lo puede enviar y así tiene información un poco más detallada por su cuenta. Pero simplemente es para decir que el Valle de Arán no participó, no se vio afectado por digamos, el proceso de sustitución lingüística que sufrió la comunidad occitana o que viene sufriendo prácticamente desde mediados del siglo XIX. Siendo una comunidad de fuera del Estado francés, no le llegó ese proceso de casi aniquilación del occitano en el Estado francés. Por lo tanto, ha quedado como una especie de isla donde la lengua continuaba teniendo una cierta vitalidad, a diferencia de lo que pasaba con los vecinos del Estado francés, que prácticamente veían como el francés ocupaba todo el espacio. No es que el occitano esté borrado del territorio tradicional, pero sí que desde el Valle de Arán se tiene la percepción que lo que se habla al otro lado de la frontera es sobre todo francés. Y eso condiciona algunas cosas, también referentes a la política lingüística, obviamente. Solamente es esta foto, os he traído una postal de la frontera francesa entre Francia y España por el Valle de Arán a finales del siglo XIX, donde a partir de aquí se acaba todo, se acaban las líneas de tren y allá hay una tierra incógnita que llama la atención de algunos viajeros aventureros, pero poco más. Y ese atraso, digamos, en el que el Valle de Arán le salva la lengua, de alguna manera. Aún hacia los años 70 del siglo pasado se ve el Valle de Arán como un lugar idílico, aún ligado a sus tradiciones pirenaicas, etcétera, etcétera. Pero ya a principios de los 70, de hecho, este panorama se vuelca de repente y llega la gran industria del turismo que masifica una serie de aspectos como, por ejemplo, la ocupación del territorio por parte de la construcción de edificios de segunda residencia, las pistas de esquí y las comunicaciones. De manera que hay un cambio demográfico importante. Aquí hay una secuencia entre 1981 y 2007, donde prácticamente se dobla la población, y se dobla la población con población que viene de fuera, que es básicamente castellano hablante. De manera que en medio de este periodo, los autóctonos, los nacidos en el Valle de Arán, pasan a ser minoría, pasan a ser menos del 50%. Esto tiene sus efectos también a nivel lingüístico, de manera que la lengua habitual hoy por hoy es el español en un 55%. Estos son datos de 2013, o sea que el panorama es complicado. Sin embargo, cabe decir que la escuela ha tenido su papel. Aquí la columna azul indica el grado de conocimiento que los jóvenes, los que están por debajo de 30 años, tienen del aranés, que ya veis que destaca un poco al lado de las columnas vecinas, en el sentido que hay un crecimiento de este conocimiento, solamente es a nivel visual para daros cuenta. Hay también un desarrollo de la legislación para la protección de la lengua, sobre todo alrededor de 1983, con la Ley de Política Lingüística o de Normalización Lingüística de Cataluña. Tiene un papel importantísimo para la implantación del occitano en la escuela. Lo resumo en un gráfico. A partir de 1983 empieza un proceso que termina con un panorama que es como sigue en 1990. Hay tres líneas de
a elegir, digamos, 3 líneas de escolarización, una que tiene como lengua vehicular el occitano, otra el catalán y otra el español. Los padres pueden elegir en cuál de las 3 líneas escolarizan a sus hijos y luego, a partir de lo que llamamos segundo ciclo de enseñanza primaria, es un poco parecido a la periodización que veíamos en Finlandia. Todas las materias son repartidas entre las 3 lenguas, de manera que todos los niños que habían estado escolarizados en una lengua vehicular luego tienen las 3 lenguas como vehiculares. También hay una materia en inglés y una materia en francés, de manera que es un sistema en 3 lenguas, según cómo lo mires, y si lo amplías un poco es un sistema en 5 lenguas. En 1995 se suprime la línea de escolarización en español y en el 97 se ha suprimido ya la línea de escolarización en catalán, de manera que solo queda una línea de escolarización como lengua vehicular hasta segundo ciclo de enseñanza primaria y luego sigue el sistema que decíamos hasta final de la primaria. Vale. Aquí las flechas han corrido un poco abajo, pero bueno, básicamente lo que voy a dar son 4 datos sobre la evaluación que hicimos del sistema al año 99-2000. Hicimos encuestas, pasamos cuestionarios de conocimiento de las 3 lenguas oficiales a finales de cada uno de los 3 ciclos. O sea que son en total 236 niños encuestados. Vale. Lo que más nos interesan son estas 2 cuestiones. Actúa de alguna manera lo que llamamos la lingüística, la interdependencia lingüística, que era una teoría que ya sabemos que funciona un poco en general y también hay que leer los contextos, y que se puede concluir por lo que respecta a la línea que estaban tomando como opción las escuelas aranesas en aquel momento, en el sentido de suprimir las líneas de escolarización en catalán y en castellano. Esto es lo que me interesaba a mí y es lo que menos os interesa a vosotros, que era la cuestión de la interferencia, la interferencia entre lenguas. Yo vengo de la lingüística, entonces me interesaba esto, pero voy a hablar del otro. Pero sí que tiene relevancia, porque vemos aquí que sobre todo hay una interferencia del catalán hacia el occitano, del castellano hacia el occitano y del castellano hacia el catalán. El castellano no recibe interferencia de las otras 2 lenguas, el occitano recibe interferencia de las otras 2 lenguas y el catalán recibe solamente del castellano. Hay como una reproducción del esquema que, digamos, dibujan las 3 lenguas socialmente en el ámbito de la interferencia entre ellas. Pero también se puede hacer una lectura positiva, porque uno de los factores que me interesaba, una de las variables o de los datos que me interesaba encontrar era la correlación entre lenguas. Y sobre todo en el ciclo superior vemos que la correlación entre lenguas, es decir, el hecho que un alumno tenga buenos resultados o resultados altos en una lengua implica que tenga también en otra lengua, etc. Vemos que sobre todo hay una correlación alta entre las 2 lenguas que tienen un papel, digamos, socialmente más débil, el catalán y el occitano. De manera que, y son también las 2 lenguas donde hay interferencia más visible, del catalán hacia el occitano. O sea que la interferencia se puede leer como un problema, pero también se puede leer como un síntoma del hecho de que estas lenguas están, de alguna manera, por decirlo así, cooperando en el sistema educativo, se están beneficiando mutuamente, que es lo que se refleja a través de la medida de la correlación. Bueno, y otra cosa que teníamos, que queríamos saber era, 5, vale, era si la idea de tomar el occitano como lengua vehicular era una buena opción. Y vimos que sí. Aquí hay resultados. Para el ciclo inicial no, lo voy a dejar aparte, por razones que ahora serían largas de explicar y no tengo 5 minutos para explicar. Pero sí ciclo medio y ciclo superior. Aquí hay 3 grupos de columnas. 3 columnas. PG son las puntuaciones, digamos. O sea, las habilidades, o la medida de las habilidades lingüísticas en cada una de las lenguas. Aquí está en castellano, en catalán y en occitano. O español, catalán y occitano.
el azul, verde y rojo. Vale. Y las 3 agrupaciones por medium language, es por lengua vehicular. ¿Vale? Lengua vehicular castellano o español, catalán y occitano. Está bastante claro que las 3 lenguas tienen resultados más altos en la línea que ha tomado como lengua vehicular el occitano. Por lo tanto, la opción de eliminar las otras dos líneas de lengua vehicular era buena, y en ciclo superior aún es más clara la diferencia. Aquí claramente aquellos que han asistido a una línea que toma el occitano como lengua vehicular tienen mejores resultados en las 3 lenguas, no solo en occitano. ¿Vale? Y otra cosa que se plantea inmediatamente es, y aquellos que tienen como lengua familiar, digamos, como lengua materna o lengua familiar, el castellano, ¿cómo se ven en este esquema? Bueno, pues aquí hay una gráfica para los de ciclo superior donde solo hay monolingües en español. Y las tres agrupaciones de columna son las puntuaciones para español, para catalán y para occitano. No sé si se ve. Tienes que mirar sobre todo la columna azul, porque son los que son monolingües en castellano que han sido escolarizados en occitano. ¿Vale? Y las puntuaciones en cada una de las 3 agrupaciones. Veis que la columna azul es siempre más alta, ¿no? Esto quiere decir que los monolingües en español obtienen mejores resultados siempre si son escolarizados en occitano. Es una manera de resumir el gráfico. Los otros 2 grupos se equilibran entre ellos, pero siempre son más bajos, tienen puntuaciones más bajas, ¿no? Son diferencias estadísticamente significativas, eso también hay que decirlo, es importante. Por lo tanto, nuestra evaluación del sistema o de la opción que habían tomado las escuelas aranesas indicaba que efectivamente esta escolarización en la lengua minoritaria, que aquí es muy minoritaria, era la opción óptima también para aquellos que hablaban la lengua mayoritaria o que socialmente es más fuerte, que es el castellano también. Vale, pues aquí está. Gracias. Arratsaldeon, erronka ederra daukat hemen 15 minututan foro honen aurrean euskal ereduaz zerbait ganorazkoa esateko, baina saiatuko gara. Gogorapen txiki bat, besteik ez bada, euskal hiztun komunitateak politika eta administrazio mailako egoera oso konplexuan bizi da, eta gaur egingo ditugun aipamenak, hezkuntza eleaniztunaren aipamen hauek, hegoaldeari dagozkio, iparraldean guztiz bestelako egoera baten daude gai honekiko, uste Xanek nahiko garbi adierazi digula egin duen ekarpen txikien. Eskolak orain artean izan duen eta izango duen lekua euskararen bizi berritzean agerikoa da. Hemen inkesta soziolinguistikoaren azken datuekin garbi ikusten da. 16-24 tarteko adin taldeak duen hiztun kopurua harrigarria da, eta besteak beste, eta uste eragin handia eskolak izan duela garbi dago. Baina beste alde batetik, 21. euskal gizarte moderno, urbano eta globalizatu honek beste eskakizun maila bat ere badu, bereziki inglesarekiko, inglesa nazioarteko hizkuntzarekiko, orain arte egin dira aipamenak ere inglesaren lekuaz, eta hemen duzue adibidez gizartearen eskakizun maila zer nolakoa dan, ezta? Hiru hizkuntzak jakitearen garrantziaz galdetzen danean, maila berean jartzen ditu inkesta honek.
Euskal kurrikulumaren hausnarketaren bidetik, frantsesak ere bere lekua berreskuratu du sisteman, Euskal komunitatearen kohesio kulturalaren izenean frantsesaren beharra ere ikusten da, eta esan bezala, gero eta dibertsitate handiagoa ere daukagu hizkuntzetan, gure eskoletan, gero eta ikasle gehiago ditugu beste hizkuntza batzuk ekartzen dizkigutenak eskolara, beraz, eleaniztasun maila gero eta handiagoa dugu eskoletan. Eta gure egiten zitzaigun galdera, hau da, ez da eskola euskaldun, eleaniztuna, bi polo horiek nola uztartu, euskararen bizi berritzea, eta beharrezkoa zaigun eleaniztasun hau nola uztartu modu egokienean. Ez da galdera berria, 25 urte, 26 urte badira, gai honen inguruan bueltaka gabiltzala. Ikastolen elkarteak 81ean eleanitz proiektuaren bidetik ustez aitzindaritza nagusi bat izan zula, baina inguruan bazeuden ere beste egitasmo batzuk, egitasmo instituzionalak ere berehalaxe hasi ziren martxan, proiektu esperimentalen bidetik eta eskola sare desberdinetan ere egitasmo ugari eta esperientzia interesgarri ugari sortu dira. Hezkuntza ikerketa munduan ere aipatu dan bezala erreferente bihurtu da, Euskal Herriko Unibertsitatean berezik egiten ari dan lana, baina baita ere Mondragon Unibertsitatea, edo hezkuntza sisteman bertan ISEIBek egin duen lana. Eta bide honetan egin diran saiakera guztiak agian ez dira egokiak. Eleaniztasuna entzun eta zoritxarrez askotan inglesa ulertu beharra daukagu. Benetako hezkuntza, euskeran sustatuko duen hezkuntza eleaniztunaren jarraibide egokiak hala ere baditugu, esperientzia interesgarriak baditugu, era modu desberdinetara eta era desberdinetan bidea egin dutenak, ezagutza metatu dugu, esperientziak eta praktikak ere metatu ditugu, eta momentu honetan nik uste garbi daukagula egingarria badala, euskera sustatuko duen hezkuntza eleaniztuna badala egingarria, eta hildo komun batzuk, zorionez komunak izan diranak eraikitzen joan gera. Eta hildo horien aztarna batzuk, elementu giltzarri batzuk behintzat aipatu nahiko nituzke, eta ikusiko duzue lehen orain artean aipatu diran hainbaten bidetik ere badautorrela, ezta. Hizkuntza plangintzari dagokionez, garbi dago, D eredutik abiatutako hizkuntz plangintza behar dugula, euskerak eskolako hizkuntza nagusia izaten jarraitu behar dula, eta hori dala hezkuntza eleaniztun eredu honen ardatza. Horrek esan nahi du, bai ikasketa tresna bezala tresna nagusia euskera behar duela, baina baita ere eskolako bizitzarako tresna behar duela izan, eta horrek esan nahi du eredu honetan hanka nagusi bat normalkuntza planak dirala. Normalkuntza plan sendoak eskoletan eukitzea, hor ere ibilbide luzea egin da, Euskaraz bizi, Ulibarri programa eta beste hainbat euskalgintzako eragileen laguntza, ustet, hor bai daukagula eskaintzeko esperientzia. Beste elementu importantea ingelesaren indartzea da. Momentu honetan, gaur egun gure gizartean daukagun egoeran inglesak leku gehiago behar du eskolan, iritsi nahi ditugun, gizarteak eskatzen dituen mailetara iritsi nahi baldin badugu. Gaur egun diot, gauzak oso azkar aldatzen ari direlako gizartean, Donostiako paisaia linguistikoaren bilakarea ikustea besterik ez dago, nolari dan, ingelesaren lekua gero eta gehiago zabaltzen gizartean. Momentuan daukagun egoeran, ingelesak lekua behar du, leku gehiago behar du eskolan, eta hori bideratzeko gure sisteman bi bide hartu ditugu, bata sarrera goiztiarra izan da, 4 urtetik hasita, ibilbide berezia izan da, hemen egin dana, eta bestea izan da hizkuntzak eta ikasgaiak, ikaslarloak, edukiak uztartzeko bidea egitea. Ez bat eta ez bestea ez dira panazea, ez dira soluzio errazak, baliabide, kalitate handiko baliabide pedagogiko, didaktikoa jarri behar dira, benetan horrek eragina izan dezan egiten ari garen bidean.
beste hizkuntzetaz hitz egin genezaken, baino azkar joteko. Beste elementu importante bada, hizkuntzen trataera. Hizkuntzak erabiliz ikasten direla jakin badakigu orain, garbi daukagu hori, eta erabilera esanguratsutan gertatzen direla funtzio, testu inguruari egokituko funtzio naturaletan. Eskolan funtzio naturalena ikasketa irakaskuntza prozesua da, eta hor hizkuntzen garapen egokiena bi elementu horiek uztartuta gertatzen da. Horrekin batera badago ere praktikotasunaren inguruan kurrikulumaren oreka ere behar degula, eta oantxe izan ditugu eztabaida nahiko sutsuak horren inguruan, nola orekatu hizkuntzen beharra eta beste kurrikulumaren beste esparruak behar dituzten gauzak, eta hori nik uste bide bakarra dela hizkuntzen eta ikasgaien uztarketa, tresna bezala, hizkuntza guztiak tresna bezala erabiltzearena. Horrek eskatzen du ere kalitatezko baldintzak betetzea, irakasle guztiak hizkuntzaren ikuspegia edukitzea eta hizkuntza garatzeko estrategiak ere edukitzea, eta beraz komunikazio kompetentzialen iztunaren tratara metadisciplinarra irakasle guztiak elkarrean lan egitea eskatzen du. Hizkuntza objektu bezala, ikasketa objektu bezala planteatzen ditugunean, hizkuntzen trataera bateratua giltzarria da ere, eta honen inguruan ere bide luzea eginda. Azkenean behar duguna da hizkuntza guztiak ikuspegi osagarri eta bateratu baten bidetik landu, elkarmenpekotasuna, hizkuntzen arteko transferentziak ziurtatuko duen planteamendu bat, eta hizkuntzen arteko osagarritasuna ere ardatza izango duen planteamendua. Horrek eskatzen du ere hizkuntza irakasle guztiak elkarrekin lan egitea, eta ibilbide komun baten, marko komun baten barruan indarrak biltzea. Eta azkenik, elementu hauek guztiak bilduta, behar duguna da eskola bakoitzari egokitutako eredua, malgutasun eredu bat, testuinguruaren baldintzak, beharrak eta baliabideak kontuan hartuta eskola bakoitzak bere bidea, bere plangintzak egitea. Ez da zerbait, eta hemen ere aipatu da, goitik bera inposatuta torri daitekena, baizik eta betik kudeatu egin daiteken zerbait, eta horretarako nik uste eskolaren hizkuntz proiektua dela daukagun elementu nagusia momentu honetan gai honi heltzeko. Eskolako komunikazio testuinguru osoa eta eskola komunitateko partaide guztiak inguruko gizartea barne, era integralean barne hartzen duen plangintza da behar deguna, eta eskola esparru osoari begira jartzen espagea, eta elkarlaneko bide bat egiten espadegu, segurazki ez ditugu jarritako helburuak erdietsiko, eta euskara sustatuko duen eleaniztasuna ez dugu erdietsiko. Beraz, irakaskuntza ikaskuntza prozesuan hizkuntzak objektu bezala erabateratuan tratatzea, hizkuntzen papera beste arloetako uztarketa horretan hizkuntzen papera eta komunikazioaren aberastea, gela barruko interakzioaren aberastea nahi eta nahiezkoa izango da, eta beste aldetik esan bezala normalkuntza planetan gizartearekiko, eskola komunitatearekiko lana ere beharrezkoa izango dugu. Azkenean, euskaldun eleanitzak lortzeko hizkuntz proiektuak elkarlaneko bide horiek eta plangintzarako bide horiek emango dizkigu. Mila esker, bai. Bueno, nik eskatu nien, euren praktika hona eskribatzea, emaitzak, baina suspense apurtxo bat, o txiki bat ipinteko,
zergaitik, ez da? Zergaitik faktoreak zuek igual irrikitan egongo zarete jakiteko, zeintzuk diren, eta bueno, ja, asmatzen ari gara, ez da? Esango nuke, laburbilduz gauza batzuk errapikatu indira, deskribapen hauetan, eta da, alde batetik, importantzia, erabiltzea, hizkuntza erabiltzea, eta horrekin lotuta edukiak, hizkuntza gutxituan ikastea, eta ez bakarrik hizkuntza gutxituan, baina hizkuntza guztiak behikularrak izatea, hori importante izan da, azpimarratuko nuke plangintza, ikusi dugu, Itziarrek argi eta garbi esan dau, hori hizkuntza proiektuaren garrantzia, baina beste esperientzietan oso garbi deskribatu dute nola planifikatu dute dana, eta hori importantea da. Eta hirugarren elementu amankomuna izan dena da emaitza onak. Emaitza onak, arrakastatsuak dira, emaitza onak direlako, eta ez bakarrik hizkuntza gutxitua ikasteko, eta mantentzeko, baina beste hizkuntzak eta edukiak ere. Orduan, galdera, lehen esan dudan moduan, faktoreak, ez da, esperientzia hauek arrakastatsuak izateko. So, what are the factors that make your experience a good experience and a success? I think it is very important that you have teacher education that really go into the details of what you need to be efficient when you are teaching both language and content. And that is a tricky thing because you have to take into account that you are talking to students who will not be able to use that language if you don't provide them with the means, the tools to do it. And I think that in our, let's say, normal teacher education, we take for granted that we share the same language. And that is something that we are not really, we should underline that this is something that we could not do only when we have different languages of instruction, but also in regular teaching. That is something that we really have to look at. What are the means that we can access even if we have different language? How can we promote different ways of learning both language and content? And I've tried to discuss this with teachers during in-service education, also in our pre-service education, and this is not easy. It takes time. You have to go to your you try and you do mistakes and so on, but you have to try to formulate for yourself a planning for not only for content goals, what you should achieve in mathematics and so on, but you should also achieve the language goals. And that is, I think that's something that also need to implement much more efficient in our national teacher training, because also in language teacher trainings we tend to just to focus on the language per se, learning English structure, English lexicon, and so on. But for the world in the future, I think we need to have an approach where we look into how we deal with different languages, having a more pragmatic approaches, how we can communicate in different languages. And that is a real change in the teacher education system, at least in our country. Okay, thank you. Jordi? En mi caso... A ver. Sí. Bueno, lo que he explicado es bastante el resultado de un trabajo de investigación donde habéis visto una serie de variables que están en juego, que es el tratamiento de las lenguas en la escuela, etcétera, etcétera, que se podía reducir bastante a una expresión numérica casi, ¿no? Y bueno, esto era un trabajo de tesis y hay como una variable oculta, que eso ahora se puede decir, no sé, delante del tribunal no lo dije, pero ahora se puede decir, y que es una variable que tiene un peso importante aquí, que es una cuestión de actitud, es una cuestión de implicación en la comunidad. También hay probablemente una variable que es el tamaño el tamaño de la comunidad y de las escuelas y la capacidad de adaptarse al medio en cada caso.
no solo el Valle de Arán es un contexto particular que hace un tratamiento particular de la situación, sino que cada escuela también es un poco un caso diferente. Pero es la idea de la implicación entre la comunidad de enseñantes, las maestras, porque hay que decir maestras, que son mujeres. Además, esto conecta con algunas cosas que han salido por la mañana en la conferencia de Susan Romain. La capacidad de implicación en la comunidad lingüística por parte de este personal es importantísima. Y entonces la implicación y la actitud que se invierte ahí para que un sistema dé buenos resultados es un factor importantísimo para que dé buenos resultados, está claro. No es algo tan simple como esta lengua da automáticamente este resultado. Si las personas que están detrás están implicadas emocionalmente también, obviamente todo va a funcionar mucho mejor. Por lo tanto, aquí yo creo que es un factor que se añade a otros que han salido, pero este también, yo creo que en mi caso al menos, es bastante importante. Nik uste gure gizartean daukagun faktorerik importantena, seguru aski, euskarazko irakaskuntzaren garapenean egin dugun ibilbide horretan ikasi duguna izan dela, orain egiten ari geran bidearen oinarria. Eta hor, hezkuntza komunitate oso aktiboa dugu, berrikuntzarako prest dagoena, irakasle komunitate bat badago, eskola sareetan ere komunitate zentzu hori dago, eta guztiak, nik uste, gure herrian badago hezkuntzaren berrikuntzarako eta bereziki hizkuntzekiko, hizkuntzen garrantziaren kontzientzi hori eta horrek bideak irekitzen ditu kalitatezko gauzak egiteko. Agian, Sibek aipatu dunari lotuta, nik uste gaur egun inglesaren bidez egin dugun, azken urte hauetan egin dugun lanak, egia esan da, zure aipamenari lotuta, egia da, didaktika mailako kalidadearen adierazle pila bat topatu ditugula inglesaren bidez irakasteko lanak egiten hasi geranean. Eta horko elementu asko dira, orain, euskerara ekarri beharko genituzkenak. Euskeran, hezkuntza elebidunean, ez dakit esote dugun, normaltasun mundu batera esote geran iritsi, orokortu eginda, eredua, eta horrekin lasai gaude, eta gero, gelako praktikaren kalidadean nun dago. Hor ditugun ordu hori guztien kalidade hori nun dago. Nik uste, momentu honetan, ate berri asko irikitzen daizkigula didaktikaren mundutik, hain zuzen ere, hirugarren hizkuntza batekin lanean hasi geran momentutik. Bai. Bueno, nik uste gehiago sakondu aldugu, baina publikoari ere aukera eman nahi diogu galderak egiteko. Ez bada entzuten, orain bai. Hau den, bai hau da, entzuten zaidan. Bueno, berdin dio. Galdera asko, izan dira, era askotakoak gainera, eta lehenengotik abiatzearren, gaztelaniaz idatzi digute, baina hizkuntza anitzen ereduak aplikatzeak, gaizki aplikatzeak alegia, ikasleen gaitasun orokorrei kalte egin diezaioke, eta bazpare esaten du, hablo de Pisa, garbi utzita. En galdera da, una mala aplicación de métodos multilingües puede perjudicar a las capacitaciones generales de los alumnos. Hablo de Pisa, dio argi eta garbi, puri-purian iristen delako eztabaida hau suposatzen dut, beste, honetara. Zuen iritzia jakin nahi nuke honen inguruan, galdera zehatu digute, gaizki esartzeak alegiak, kalte egin ote dezaken, gaitasun orokorretan. Pisarekin lotuta ez dut uste, eredu eleaniztunek zer ikusi handia izango dutenik, baina hezkuntza sisteman
gauzak gaizki egiteak eragina duela garbi dago. Bai hizkuntzen trataeran eta bai gauza guztietan. Orduan gauzak ondo egitea egokiagoa izaten da emaitza hobeak lortzeko, uste evidentea dela, ezta. Bai. Ez dira ezartzen edo zailtasunak daude, eranotako ereduak ezartzeko modu orokorrago batez, askotariko arrazoiak edo egon daitezke eta batzuk aipatzen dira, material nahikorik ez dago, ez dakigu nola egin, egia aski ez da intereseko zerbait, zeuen ustez, zein da arrazoirik garrantzitsuena hezkuntza sisteman hizkuntza minorizatuak ez sartzeko. Alegia, praktikak baldin badaude, zergaitik ez da orokortzen, zeuen ustez, egon daitezken arrazoi guztietatik, zein da arrazoi giltzarria. Ez dakiten hor Bai, orokorrak dira ezagoz, badago bakarren bat gero zuzenduta, oraintxe egingo dudana. Boterea eta estatusa, pentsatzen dez. Hizkuntzen, boterea eta estatusa. Jordi? Nik uste galdera hauek aurreko saioan entzun dugunarekin lotuta dago. Alde batetik nahi duguna erakutsi da praktika honen evidentzia da, posiblea dela eta gainera oso arrakastatsuak direla esperientzia hauek. Orduan zergaitik. Zergaitik ez, nun daude resistentziak. Bai. I just wanted to say that in a way I think multilingualism is a way of coming away from bilingualism that is very prestigious in many countries. In our countries it's almost like being two monolingual persons in one, because there are so many balanced bilingual speakers, so people don't dare to speak up if they don't know it perfectly, the other language. But when we are going to talk about 4 or 5 languages, you have to be pragmatic, you have to be more communicative, so it's not more about competence in individual languages anymore, it's about how you are able to communicate in your different languages. And I do think that is the most important thing that we can do. Why do we learn languages if we just have them for our own sake and now never use them? It is the way of how we are going to communicate with other people and in the different language, and how we can do that. And in our case, we certainly notice that our immersion students, they are not perfect in all the languages, not at all. But they are so skilled in using their communicative ways of using the different languages that people perceive them as being multilingual. Couldn't you hear me? Yeah. We had another question, and this case is for you, that how does the future of the historically very successful Finnish plurilingual education model looks like since the true Finns, the Finns party today, joined the Finnish government? We have hard times in Finland right now. We have our first national strategy on the national languages done in 2012. That was before the true Finns were coming into our government. And luckily, during that period, it was suggested in the strategy that immersion programs and other kind of bilingual programs that promote Swedish and Finnish should be developed and expanded in Finland. So we had a start of a very unique immersion teacher education program in Finland, and we are still going on with that program, and we are thinking that if we can provide these good results, we will also be able for us to continue. But we still face challenges with Swedish as being the other national language in Finland right now. That is certainly true. Eskerrik asko, uste dut agortu egin dugula, mai honi eskaini behar genion denbora ondoren, gaiaren beraren ingurumarian jarraituko dugu, ikasle horiek
hiztun aktibo bihurtzeko urratsez hitz egingo dugulako, mila esker, eman diguzuen ikuspegi orokor horregatik. Mila esker.